Azpeitiko udal gobernuk hasieratik argi izan deu, herritarran zerbitzura lan egiteko godela, herritarran arazuk, gure arazuk ere badila, eta herri bestela dagokigula erronkei aurre egitea, beti ere, herritarrak erdigunin izan da eta elkarlanien. Eta agintaldia hasi eta hilabete batzutara, munduko osasun zailek argi esan zuen, martxun 11 pandemi bat deklarauzun, eta mundu hankaz gora jarri zuen. Eta hasieratik argi eduki genuen inon zaion gabe, inori itxoin gabe ekitea zegokigula. Arazuek diagnostikatzen hasi ginen hasieratiken, eragilekin elkarlanien eta batez ere voluntario sare bat osau genuen. Eta martxun 14 alarma egoera deklarau eta handi bioguneta dagoeneko komertziante txikilei eta merkatariei laguntzeko diru laguntza potente bat atea genuen. Hasi ginen baita ere, adineko eta mendeko guztiei banamanan deika, gure babesa eskainiz, maskarila banandu genitun, herritarren artien, eta baita ere ordenagailuek batez ere ez, baliabide horiek ez zituzten Azpeitiko aurrei rekurso horiek errazteko. Ziurgabetasun egoera fuerte baten geunden eta argi genuen erakunde publiko izegokigula ziurtziak eta garantiek eskaintzie eta areta gehiago udaletxiei. Gu gaelako ez herritarrengandik hurbilena gauden instituziuk. Eta pandemitik atea gehan edo ez gehan hontan, patin gerra baten sartu gaituzte, energien prezioa izugarrizko gorakada jaso du, eta ikusten nahi gehaz, krisi batetik ateatzen gehanin beste baten sartzen gehala, eta mundu antolatzeko modue sistema bera krisien daola, eta ezinbesteko zaigula ez, eredu berriek, lan egiteko eredu berriek martxan jartzie. Norabide honetan, herri eragilekin elkarlanien, Azpeitin energi kooperatiba sortu deu, ekindarri zenekue, eta kooperatiba horren bidez azpeitiarrak bertan konsumitutako energia izango be, 600 familia inguruko 25 urteko epien, eta gainera energien kostu prezioen. Guk usten de gure txikitasunetik, gure herritik eta zeratik ez gure herrialdetik, mundu hobio bat egin dezakegula, eta hortako eredu berriek eraiki berri ditugula, ekinin behar deula. Hemen Garezen 2015-etik aurrera, udaletxean sartu ginenetik aurrera, bi gai landu ditugu batez ere, parte hartzea alde batetik eta tokiko garapena beste alde batetik. Parte hartzea ulertuta kudeaketa kolektibo bat bezala, eta kudeaketa kolektibo hori egiteko sustatu ditugu auzo batzarrak alde batetik, beste alde batetik aurrekontu parte hartzaileak edo kontsulta publikoak egin behar genituen obren norabidea ezagutzeko, jendearen iritzia ezagutzeko. Tokiko garapenan sustatu ditugu batez ere gure produktu propioak, piperra adibidez Garezen oso berezia da, eta beste aldetik eta batez ere landu dugu energiaren gaia. Azkenean larrialdi klimatiko batean gaude eta gizarte bezala zerbait egin behar dugu. Eta udala bezala ere udalak asko dugu esateko larrialdi klimatiko honetan. Adibidez jorratu ditugu klausula klimatikoa gure kontratu publikoetan, baita autokontsumoak udalaren behar energetikoak koizteko, hemen adibidez frontoian jarri ditugu plaka fotovoltaiko batzuk, 40 tona CO2 aurreztu dituztenak, baita gure kontratuetan ere, eta horretaz aparte pedagogia ere guretzat funtsezkoa da, jendearekin lan egitea beste modu energetiko bat sustatzeko, mugikortasuna lantzeko, baita efizientzia edo energiaren beharrak jeizteko eta handik aparte ekoizteko jendea behar duen energia. Horretarako Gares energia proiektua garatu dugu, hasiera batean udalearena zena, baina lortu duguna herriarena baita izatea. Horretarako talde motor bat sortu zen, talde motor hori lantzen du energia gizartearen ikuspuntutik, inkestak egiten, jendeari informazioa ematen bere fakturaren inguruan, bere faktura ulertzeko eta aurrezteko energia kontsumoan, eta gainera sortu dugu kooperatiba bat, Garesbide deiturikoa, jendeari aukera emateko baita bere autokontsumoa izateko beretzean, baina autokontsumo kolektibo bat. Autokontsumo kolektibo hori hemen frontoian egongo da baita ere, eta handik herriko
berrogei pertsona eta komertzioei ekoiztuko die behar duten energiaren kopuru bat. Horretaz aparte, etorkizunean gure zentral mini hidrauliko bat ere berreskuratu nahi dugu eta garez burujabe, energetikoki burujabe izateko bidean. Alkatetza hau hartu genuenean, herri desegituratu bat aurkitu genuen, lurralde hipotekatu bat, udal politiketatik urrun sentitzen ziren herritarrak topatu genituen, eta etorkizunaz hitz egiteko, edo hitz egitea, zailtzen zigun egoera ekonomiko bat. 184 zorra topatu genuen. Egoera honek, hausnarketa bat egitera eraman gintuen, aurrean genituen erronka desberdinak ganora zoratzeko, udal politika egiteko beste eredu bat eraikitzen hasi ginen, eta oraindik ere horretan dihardugu. Guk uste dugu proiektuetatik haratago, edo partaidetza dinamiketatik haratago, edo legegintzaldi planetatik haratago, herritarrak bere tempus propioak dituela, bere ritmoak eta bere dinamika propioak. Beraz, ulertu genuen eta horrela ulertzen dugu, orain ere, gure betebeharra zela eta dela horiek guztiak aintzat hartu eta udal egituretan integratzea. Herritarra, udal zerbitzuen kontsumitzaile eta bezero izatetik, komunitatearen parte aktibo izatea bideratu dugu eta bideratu genuen eta bideratzen dugu orain ere, ez? Erabakiak hartzeko espazioak zabaldu ditugu eta desberdinen arteko elkarrizketak sustatzea da gure helburu nagusietariko bat. Beti ere, bi ardatz nagusi kontutan izan da. Alde batetik, lurraldearen beraren beharrizanak zeintzuk diren ulertzea, eta bestalde batetik komunitatearen beharrizanak zeintzuk diren ulertzea. Udal politika ulertzeko modu honek batzutan korapilatsua ematen badu ere, emaitza onak ematen ditu, batez ere garaipena konpartituak direlako eta begirada desberdinak integratzea lortzen duelako. Eredu honen emaitza esan dezakegu dela, bakio berri bat loratzen dagoela, zorgabekoa eta baita ere aurrean ditugun erronkei era kolektiboan aurre egiten diena. Galdaka hon berezitasun bat daukagu, lau gara, udal gobernuan. Konplexutasunez beteriko akordio bat da, baina era berean oso berazgarria. Eta herritarrek, galdakostarrek, asko eskertzen dute, ezberdinen artean, akordioetara heltzeko gaitasun hori. Hainbat ardatz ditugu gure udal gobernu honetan, parte hartzea adibidez, mugikortasunaren arazoari ekitea, horretako mugikortasun plan integral bat sortu dugu, irisgarritasuna hobetzeko, auzo zehatzetan adibidez, eta beste problematika batzuk aipatzearren, etxebizitzaren arazoari ekiteko, Eusko Jaurlaritzarekin batera, etxebizitza sailarekin akordio batera heldu ginen, eta horretan ari gara, alokairu basuko etxebizitzak eraikitzeko Galdakaon bertan, batez ere gazteei zuzenduak. Horretan ari gara, eta gure proiektuak jendearen bizikalitatea hobetzea dauka helburu, beraz horretan jarraituko dugu. Urduñan elikadura burujabetza lanarekin hasi ginen orain dela urte asko. Hasiera batean hasten da proiektua bertan dauden ekoizleei asistentzia eta laguntza emateko,
nekazarei eta abeltzaintzai batez ere. Eta gero ondoren, pizkanaka beste proiektu batzuk jartzen dira horren inguruan, ezta? Adibidez tokiko merkatuak egiten dira, harremanak egiten dira dendariekin hortxe bai tokiko produktuak saldu ahal izateko. Gero ematen dira beste pausotsu batzuk eta dira herritarrekin ere lan egitea eta kontzientziazio kanpainak egitea, elikaduraren garrantzia azaltzeko. Eta ondoren nik uste dut ematen dela saltu handi bat, batez ere udal sukaldea martxan jartzen denean, ezta? Horia da, udal zahar-egoitzari ematen zaio asistentzia, hau da, baskaria prestatzen da, tokiko produktuekin baskaria prestatzen da, eta baskaria hortze ematen zaie, eta gero beste saltu bat izan zen, eskolara ere bai, gure sukaldean sukaldatzen diren produktuak eta janariak eramaten direnean, ezta? Nik uste dut garrantzitsua dela beste politika batzuk martxan jartzea, nahi zuzen ere horrelako proiektuak atera ahal izateko eta martxan jarri ahal izateko. Nire ustez garrantzitsua da instituziotik egiten den lana, batez ere horretan eta enpresa txikia edo proiektu txiki hauek martxan jartzeko eta handiak egiteko, eta hain zuzen ere agroindustria horietan dauden enpresa handi horiek gero eta txikiagoak egiteko, ezta? Horregatik Urduñatik horretan jarri ginen, orain dela urte asko, horretan jarraitzen dugu eta gaur egun elikadura estrategia batekin ari gara lan egiten. Eta beraz, esandakoa, garrantzitsua da instituziotik horrelako lanak eta horrelako proiektuak bultzatzea.